Kaixo, Iker. Kaixo, Eugeni? Zemur. Ondo? Ondo. Ide bai? Ondo, hemen, lasen. Hori dek. Postuk zuetu itzealako. Nire posten hau ba. Iker zubaldea, zegama eta gazaituko. Bai. Ze politara zegama. Bai, politxe, bai. Agur. Politxena. Hau, bueno, Tolosa eta gero, Tolosako abai. Tolosa, bai. Bueno, zegama egebelaka bere meritua eta... Bai. Betxeraria zentuko eta nola demonio hasten da Iker zubelea betxerari mundua. Ni berez, nauk Beasainen sortu, Beasainen jaio nintzean, eta eskola Beasainek unitzean. Unitzean Lasaietarreta, Praileta. Eta, bueno, betitik etxen izan diat, gu etxen beti izan diat tradizio bizkat, eta tokauzitean, pare bat irakasle oso bertsozalek zienak, eta guk, testuri burutatik eta bertso jarrik abestu egiten giztean. Eta, bueno, orduko praile bat kontura uzian, benetan gustatu egiten zikula. Praile urazian, Xabier euskitzen osaba. Aiaua! Bai. Begitan zei txikiera mundua. Juan Mendizabal. Eta, arek emantzioan, lehenengo pauso, bertso eskola punta behar zate, benga juntzaizte, eta, nire lagun bat Ander Murgiondo eta biok, bioi gustatzen ziko nola asko xamar, eta, biok behintzat hasi ginen. Gero ingurun, kontagioz beste batzuk gehiore bai, Guk, 65 ikasle izan ginean, lehenengo urten, bertso eskolan. Aiziber Garmendiare, bai? Aiziber Garmendiare, bai? Urte bat gero hasi zian, baina. Hemen egun da, Bai. Eta hola hasi ginen, poliki, hola. Zegoen mendezu bertsoak, zegoetik hasiera gaitan zuretzat nobedade bat izango zen, hasi berria, gero hori zen jongo zinen, baina zegoen mendezu bertsoak. Bueno, nik hasiera hartan jolas bezala hartzen nian, ez nian tarteka bat zerean gaztetxeapelketa batzuk, eta naizter kompetitiboa nauk berez izatez, baina ez nian hartzen hori olako zea bat baliz bezala. Eta gero, 18 urte buelta hortan, aukera dizanean hor, pixkat, osinalden parte hartu, eta ikusinean forma pixkat hartzen naizela kontu, eta sanean, igual, serioxego hartuko diat. Eta hola, eta ze eman dien, honek ematen digena dek, eundoko jende pila zautzen dek, eundoko herri pila pasatzek, beti rekonozimentua dek, eutako hiri hotxein egiten die, etxe hotxe egiten die, eta haizu, etorretu zehalako notat hori dek, eun nahi haue, eun hartan, orduan euke erantzunin bar dek, eta maien jende askokin, eta ez sensibilidad askotako jendea zautzen dek, arazo asko azken jendea zautzek, horrekik eragarria berazte, beste lanpostu bat dengo litzeken, horren besteko jendetasune hainbeste lantzen danik. Eta, goixe ematen ziek. Goixe aizitek ematen. Hori izan behar nizun jendeak eta hori pila bat aberazten du, Bai, beti, dek... Eta gero konturatzea normala lekuatea jote izanan, jendek itaz bazekik, zehozer. Eta ik ez dakik. Eataz, orduan, beti gehiagiz gehiago ikasten. Komplejo. Eta, hori saltza politiak. Adin desberdinetako jendea, eta bizipen oso desberdinek izan dituna, eta... Nik uste horrek jantzitea guela. Hau, edo zein egunetan ikusiko denagan, esan behar dut gau igandea dela, goizeko amabiak pasata, eta nire nahi lasai esnatunen, orduan ez denboa eman irakurtzeko
zein zen zuen lehenengo plaza. Nik ez seguro. Nire lehenengo plaza izan zeikik, nik uste diat Arriaranan izan zela. Arriarandek, Arriaran berez behasain gauzo bat, eak bestelako identitate bat, egia herritxo bat bezala dek, baino nik uste diat Amaia Agirre eta Jose Ramon Elortzakin izan zela nire lehenengo plazea, uste diat. Eta ura ez pasan urte hartan egindako beste bat. Zeten kokatzen zinen taulaga egoitzeko orduan zein zen Inakiren helburua. Guain esan diaten saio hori zian pixkat, eskolarteko txapelketatik kanpo, Aurretik noski, eskolarteko txapelketatan kantatzen genduan, taula igotzen gindeanen, nire helburu izaten zian ez gelditzea. Osea, hasi eta bukau egin behar nian. Egotzen ze esatek. Ez gelditu. Hasi eta bukau. Orduan ez zian emizte importa izaten barrun ze sartzeon, o ze esateon. Eskolarteko txapelketatan askotan izatituan bikoteka kantatzen, eta ire bertso eskolako bikote batekin, da lehenengo ariketa zian lauoinak. Lauoinak kantatzen ziren, bi ai batea emandako lauoinak. Biojungo egin bezala. Bai. Berso asko zituan nire igolak. Igiz bat beste aldau getut, da nik baina eskematik pixkat, bertso eskola beretik junda gaina, kutsauta egoten dut, orduan kasi iguala ituan, igualtzean, iguala izatea kontu zian, ez gelditu erdu. Hoiz zian. Horrek galdera gazten dit, klaro, behin taulan zaudela, gaia ematen duzute, eta nola sentutze zinen. Gaia ematetik betxoa botatzegateko ziuneo, nola ematen zenun. Izatituan oso isilune luzek, Bai? Orduan igual egongo ginean gu, eskolarteko txapelketa baten igual, 3-4 minutu igual, Isilik. Bai! Guztako luze egiten zian, pentsazak entzutena izanan zen. Izeta bat, ez zala, betxasaioa, zan? Baina orduan nola izaten zian. Eta tarte hortan, nik uste diat, gure garaiko, eta garai gehienetako bersolarik, egiten ziena zian, zerbait txuxena. Zerbait txuxena osau nola ala, 7 aldiz errepasa hau goiti bera, eta, barkau, 7 aldiz errepasa hau goiti bera, eta kantau. Hau, zuzenen grabatzen da, eta publikoa badakien edo zer betaila altekoela. Hori izaten nahi nintzen hori, pizkat zozer txukune osau eta errepasa mordo bat aldiz, asegurau, hori hasita ez gehatze hori, eta aurrea. Zuten kokatzen zinen, klaro, gaiak ere ez ziren igualak izango plazaz plaza. Orduan, zuten kokatzen zinen, gaia ematen dizueten. Zezea bia puntutatik izaten dut. Bai. Txekiat, nik usteat danak berdin egingo duela, baina nik aldiaten gutxina, indiak premeditago aurretik, abia puntu ontatik abestuko diat, o nire estiloa izango dut, abia, datorrena kantau eta jazta. Batipat gaztetan, gero, gero pixkat, ezi eiteke burue, zati askotan datorren dan ez dago kantazik. Baina aldan filtroi gutxinakin da, eta aldan edukazio handinakin, datorrena plasta dut. Lehen komentatu deu, kamagainatzen nola, txapelketa oso subjetiboa da, oso zehara zugo beto azalduko duzu ni baina, zegoetaka txapelketak plaza batek ez duena. Txapelketak zeukiken adek, batipat, bersolari probatzen dek,
tension, muturreko tension. Eta gu Euskaldun egean aldetik, bai gure kiroletan da bai gure kulturan, muturrea emateko hori gustatu egiten zigu. Eta morbo hori, horrek ematen da morbo hori. Gero, ukaezinetek txapelketa dauken reperkusioa, txapelketek sortzen dituen dirusarrerak, txapelketek ematekin eskaparatea, horren bersozalea eztan jendeare bersota arrimatzeko dauken almen hori guztik, dik txapelketek. Zer ezton txapelketek? Txapelketek dik, ik sortzailea izen aldetik, egoera desberdinetan sortzen dek desberdin. Eta ik han 2004 aurren sortzen nahi izen eran, ez tek sortuko, gaur eguardi nik Jon Dabiok Loiolako Bertso Bazkarin sortuko duen bezala, eta nik uste da bi sorkuntzak diela beharrezkok. Alkarren osagarrik, eta bik ditu beharrezkok. Eta bi, iruditzen zitek biai egon barzaiela importantzi berdin, eta batipat, txapelketatan, ean aseratan horrenbesteko sorteiko, horrenbesteko eak nahi hainiko mailaik eman ezton bersoari gazte hori esango niek, hori segin bardi, nik ez eskolarteko txapelketateko final bat ez nean inoiz abestu. Umetan bai, umetan bat kantauen doan, baina bat ez bi, baina, bueno, 14tik 18ra ni izan behin final baten sartu, eta 18tik berriz hasten dut, eta bueno, pasok hor beste bersote bat, eta gaur plazek ez zite falta, hori izan de pixkan ere bidea, eta nik usteat beste zenbaitintzak ere izan marlokela. 22 urteekin lehenengo kanporak eta azten bi bertso eskola ez jutea ez. Ez tek ireik ematen, ez aiz sailkatzen Euskal Herrikora, eta horrezo, jende asko esan izan zi, urte bat hartu behar diat, urte sabatiko bat, pixkat kokao egin behar diat, bertsoritzan nun naun, nik hori ez sinisten. 18 urteko umeatek egin behar dik, o gazteat egin behar dik, kantau barruk ematen diona dana, aldontoki guztitan, eta hola, fin, beburukin fin nahi baldin baek, emaitzak etorko zikok, eta ez da zikok etortzen, beste erabaten biziko ibersoa. Bigarren hiena o hirugarrenen? Kanporaketak latzak izango ja. Kanporaketak dituk oso latzak, eta kanporaketak gaina latzak dituk aurreko txapelketan zerbaitin baldin baek. Pentsa. Ik oanen debutante bezala eta sorpresa bezala eta koño, eta bigarren hemen da bat eta semifinaleta eta inorreztek ezautzen da. Nik lehenengo Gipuzkoako semifinaletan kantauneanen bestuariotan topoinan Jon Maiakin behin kantauen izkena alkarra ezautzen. Eta orduan dana hor ez dago galtzeko zer eta hor beste erabatea, oain. Behin final bat kantau dekenen, urrengo finaler ditan, mundu guzti pentsatzeik finala sortu gara izela, horra buruko hortan, hori munduko kargeadek. Batzuk amaiten dira, ondo amaten dira eta bestatzuk ez. Da. Hoxe pixkate txapelketako bizipenak hori dituk bere alde honak, txarrak, eta nik uste beharrezkoa dekela, baina beste alde hori ere, beharrezkoa dek. Zena ogoitzapen honen dakazu plaza bat buguan esango jazu jaurien eske asko ditut ezpipa lehenengo plaza entonces ez zuten bugu gauot eta gitea. Oroitzapen honenak asko, txarrak bai, Esan dut. Txarrak bai, Txarrak bai. Bai, asko. Asko zuzia. Tampaga izte. Lehen esan diaten lehenengo bertsoafari hartan, kantauneanen, nire parentzioan entzule bat, ezautzen dira gaina. Eta nahiko urduri eta orduan Amaia Agirreia artxegoa dek, eta ia pixka bazeilean, da Jose Ramon Elortza orduan Gipuzkoako finalistea zian, izan ezpazan urrengo urten, hortxe zeoan, eta nire maila zian bazan, eta hori da, bestenean bera behi da. Osea, hola. Bera behi da. Eta gero bukau gendunen, da mundu guztik, bastante ondo, eta bakik, hor, gezurra gaitzea gotea izenen. Ondo, irengo bersotan, ondo, desateko. Etorri zian emakume horit esan zitean, bersotan sekuleztek egingo lurrea behi da kantatzen baldin baek. Eta, bai. Sartu zitean, baina puñala aldenik alde,
Akoratzen oso gaizki pasa honean. Gaizua! Hori haitzen honen. Gaizua! Tertzeko haituten zenituz. 15 bat, 16 bat urte. Ostia! 16 egun. Zikala hola. Bai. Bueno, baina, segugunako. Eta onak, piskat dazkiunak, piskat txapelketa hon bat egiten dekenen. Txapelketako bertsoaldi hon bat, otordu bateko bertso afari bateko saio bat, handik 8 urteak komentatzen dikena, guandi YouTubeen ikusten diati, zuen saio hori, lehenko zean, ire bideok ikusten nahitu nintzen zea, eta hori oso zeatek, betegarriadek. Egan danetik, piskat, onak eta txarrak. Bertso alde batea utzita, zer ikasi zenun behin eskola bukatuta. Oso gutxi. Nik ikasle txarra ziat esango naizenik. Nik ikasitako dana aprobatzen ditu, baina eskein, dara zean ikasten, orduan. Lehenengo bupen hasi nintzen instituton. Bai. Betzikat, zein iburun pasatzeko nik gautza bialtzea, baina 3 bat urte txola alperri galdu nituan, eta gero lanbide eskola nintzen. Eta, lanbide eskolatik bialdu ninduen, hor bastante urte bikingoa eukinean bat, eta bialdu ninduen, da tarten lana, guk umetatik indiau lana. Guk zehaman, nik bai etxen, bere izan zitu, eta beti laserrin gure moitu izan nago, eta gu lana indiau beti, eta sosa, 16-17 urtekin guk diru irazten genduan. Diru irazten genduan, oaingo ikuspuntutik asko, inungo letraik ez dauke inungo zorrik, atxaldero eskolatik irten da 4-5 ordu lan egiten giztean, eta orduan, giru mordoska dirazten genduan. Orduan pixkat, mundu akademikotik desenkantauta neon, pixkat, ez zitean importa, lan egizek, gero bizi guztien da matu nok, hori esango diat, bizi guztien. Da baina oso lan postu nazukeak, baina, zekeat, eta horri bilin izan, berriz 18 urtekin junitzean lanbide eskola urte terdiko kursio bat einean, aldi beren kaldereri baten lan egitenean, eta gero kaldereri hartan gelditu nitzean, gero kaldereri ura eosi inean, beste sozio batekin, 9 urtez enpresario izan nitzean, gero pixkat bertxotan fuerte xamara hasi nitzenen utzi inean, ura, eta gaurko indarren egiten dira lana, eta gaurko lanpostura. Baina danetik prodia pixkat. Ikusten zazu, igual lanka esagertzen, baina ojala ez, baina zoriontsua zera. Bai, posibiz, no. Neure gora bera guztiekin, baina momentu zondo bizin. Hori galdetu nahi zoriontsua zera. Posteko zaude, baina egongo dago zure lagunaren tokitxiki baten kezkaren bat edo loa kentzen duzun Loa, bi aurren atxen hau, hain aurrek ez egia. 12 urte eta 8 urteko semeara batzuzkeat, horren loak entzeik. Ez bakarrik nea reiten donen, umek beti gentzeik loa. Nea reiten donen da nea eraiten donen. Eta hori Da guai beste fase baten, da hortik. Gero oso ardurauta goten nok hizkuntzekin. Pixkatu nuntzakar eta kontua. Oso ardurauta goten neok, ez zatelako iruditzen beharrain lan egiten danik gaurko hezkuntzan, herri bakoitzeko euskalki eusteko. Pena ikargarri, baten ziak, nik juten manok elkarrizketa hau aitzen aidan bat. Goierrikoa baldin badek, eta baldin bat zeuzkik 60 bat urte, buelta hori, 50 urte, arek nire hizketatik bazekin ni nungoan nahi zen. Eta nire semeala bai hori inoketziek detektauko. Horrek asko preocupatzen induk. Asko. Globalizauendek eta igual beharrezko presioa dek, honek iraundezan, honek euskalkie, herri bakoitzeko euskalkie galtzea, penagrik eri bat iruditzen. Baina inaki semea alabak
jaizako dute zeubait etxetik ez dena. Dana, baino ez tek nahikoa, ez tek nahikoa. Guk, arrazoia dukekor, guk nik etxetik jasonian, nik etxetik kanpoa ez nean ura behasoinen gainea, ez nean, baina ez tekiat, zerbait aldaudekor, zerbait aldaudek. Dena unifikatu nahi izan du Eta igual gauza zuzteko beharrezkoa dek. Baino, hizkuntzekin noten no gehiena, hola, sutan horrekin jartzena. Eta gaizokak utzita badakit ez zela Casablancako sobrina ez da ezer, baina nola ikusten da hemenik bospasei urtera edo zer guztetatuko dutezuke egitea edo mugutzea. Baitzikiat. Agapatu. Dei hemen 5 urte ze gustako zitean. Gustako zitean herri zarronen gora berak pixkat zuzenduta otea, gustako zitean preso getxen egotea, gustako zitean nazio bat eraikitzen aitzea, gustako zitean seme-alabak osasuntxuk eta zoriontxuk izatea, nik kantu nahitzea, eta hola, beste, ez zeukatolako. Nik uste danok nahi ditun gauzak. Gu oso guztua egongo zeuekin bakarrik esan behar duzu jarraitu horrela hain jato, hain gogortu, hain gogokalari eta mia esker etotzeagatik benetan. Iri, eskerrik asko. Berriz behar dekenen, deitu eta zehama atorri nahi dekenen. Hala. Agur. Aio.